Pauta.info. Eskerrak ematea eta batez ere horre utzituten lau ekidiek eta ekidioik zuenio persona hobi edia eta zuenio militante hobi edia eta hobi egiten zekio biezu eta diagik eta atzuko garbiak gana, bueno, kartzeli nolaten zen, garbiak azu zen gati zaude barrupen, ez zaudela zu kartzeli kalea eta atzuko baizik eta Euskal Herrian askatasunan alde lanien da borrukan zaudela. Eta zurrumurrupek eta basetan asko relativizitzen zekio, relativizitzen dituzu, kali beste modu dutia bizitzen dira. Eta garbi agatena da, utzituten kidiek, eta bueno, diskusio asko ematen dira pati joa egiten, dortu asko dituzu. Eta herri honen alde, eman berraak haula guaini desente, lan askoen berraak haula, betia, proverbio txinatar batek esaten zuen bezala, oinez, bakarrik ibiltzen baza oinez, o lasterka, normalean azkarro faten za, azkarro faten zara. Baina kuadrilean ibiltzen zarenean edo kuadrilean laizterra egiten duzunean, urrutikago iristen zara. Eta eguna da gaur, oien berrak gala, nahita nahi ez. Elkarrekin, elkarri lotuta, eta denok eman berra, eta horrengo pausukoa, bintzet, presoek esan dut lehen, presoek gaude Euskal Herrian askatasunan aldean. Bai askatasun nazionala, bai soziala, eta hortan jarraituko du, eta beti ezkerra bertzaleak egiten duen irakurketak bat. Eta eskertzen dela gugi aldea egiten den lan guzia, oso sentimentu bereziteki nozitzen duela. Eta torrene urtarrilean adirazteko modu baba kaula, bai Bilbon, bai Baionan. Nola bete, lehen esan dudana, familiek eta launek eta egin juen kilometroik eta gu kolektibo bezala, bueno, ekidiek kolektibo bezala lazkitean eskubideek bermatzeko eta lan egiteko, o tira azteko lana elkarrekin eta askoen. Izgei jazitean, eskerrik asko benetan da.